suerte erudio ginen guk Arbizun apeza oso euskalduna eta euskaltzalia zela. Eta dena euskiaz egiten zinenen, sake mezak eta dena goza guztiak dena euskiaz, eta gaina gartzeliare eman zinenen horrengatik, ez da. Bertako hango sekretariok eta hango ez dakit nok mehikubek eta salatuta, ez da. Eta dena euskiaz egiten zuela, eta erdiaz ez zuela ze egiten, da gartzelina ondu ben, apesa. Eta harri esker joan goiko etxea, apesa. Eta harri esker, ba, guk euskara oso ongi ikas ginen, bueno, itxen, aparte, jagio harrekire, bai. Dena eskuala, hanbeti, orain dena eskuala da. Gu beti eskualaz. Hemen euskaraz, euskaraz jadena. Ez dara zizten jaile. Eskolara joan, faten hasi nintzen gara egin, zazpi zortzi urte egin hasiko ninen, zer duen eskolara ez ginen faten, oseak txikiten. Eta faten ginenien, kasualidez, Arbizuko mistrat zionen, eta orduan mistorri dena behar euskiaz egin zionen, hori jardiaz ez ginekion, ba orduan dena euskiaz. Maistro ezak emakerik erdaraz, bestia denak eskualdunek ginen, abezaren eskualdunek zen, denak eskualdunek. Hemen gehienak euskiaz, gehienak. Balen batzien, mestuban zeme, sekretarioenak eta zibilianak eta hoik, Nola egitzen egin etorzatzen kristetxeti, pero horiek erdiaz egitzen egin, eta guk aile agotxeuloa behire, jake erdiaz egin behar. Etxen eta beti euskaraz. Euskaraz, bai. Bai, orduan eskolan euskarek ez? Eskolan ez. Plazan, Errekreko demon, gore demon. Entzute bazuen... Etxe libre, itxe ike. Kastigu igual maistrak. Bai. Omaixuk. Eta ezagun usten erdiaz eta haitzen bat egun ezagun erdiaz, anzton, bara, hola eskubi garri eta duma, euskara egiteti. Ni behin horretzen naiz, ez un lurestu zer erraten haitu zen, maestra, eta aldamenin nari galdeatu nire, izzer antik horrek. Eta haitu ziten, maestra, bi libur bat dut hola, kastigatuta. Eta guri etxiguen maten. Nio gore haman den monta, anilu ez duten joan. Azken euskaraz itxein txunak, anilu, bestek itxein txun arte nio, bere gibile behar kastigu bezala. Bueno, guke mistu beki behi, egio zartxo izan du ginenien, eta eskola afan ginenien, ordu bene mistu beki egin zionen, bueno, ba, euskiaz egin bat ginen benda, zigortu eta hori behi. Apeza egiten zion erriste, erdara sumatzen bat ginen zen. Eta handerinok, euskaraz sumatzen bat ginen zen. Bizi-bizi guletzen egin euskiaz, erat bizi behia. Bueno, ez da hola lehen gorretxazo ebintzez ez da hola. Garai betien guk ezagatu ikun retxazoek. Nea tatxi atxean partez, nola Santanderrekoa den, pues atxeak euskeraz daki indioko ezela, eta saiatu zen esfortzu egintzun nik euskera sumatzeko txiki-txikitatekan itxian. Nire ide beti dago historio kontatzen, gainera itentu pile bat pertsona diferentiak imitetu eta badu abilezia honditz jendia jarpatzeko bere xitasuna, solasteko modu enta hola. Eta hor den, beti danik gustatu izan zaizkio gerrako historiek edo baserrien kontatzen zirenak eta alakoak kontatzea honditz. Etxetik jaso dut honditz, erten alda bai ipuinen lotura hori, bai literaturarekiko edo hau azkenean ere bai hau transmisio hori jaso dutela ez, erten alda. Eta euskara ba, baina, euskara ze bizi izan izan, nahetako ezinbesteko bat. Hori bai, itxin beharen bai, beti. Beti euskaraz. Gu bizi euskaraz bizi gara. Eta nik itxen da betik ez bakarriko, seme alabita nik noketan da egiten zonat ez da. Ba, zubi bezala, da ba, hori egiten zonat. Eta nik nahi lehen gara, nahi eman ditean ez da, gure esik eman ditean, hori, nik honek hausten zonat. Gure familia auritzetik heldu da, aitaren aldetik batez ere, eta aitatxi mugitu baitzen auritzetik berara bidasoarat,
ba, han sortua zen, baina familia guzia Auritzetik. Adibidez, ba, amatxi eta gero ba, Auritzeko familia ere bai, eta naiz eta arras igatua izan, Auritzen euskara arras igatua baita. Baina gure familian eta zonbait familietan eta mantentzen zen. Eta gero Osaba ere, ba, genuen puska bat, adar bat eta Baztan aldean, Bidasoa Baztanen batez ere, eta harat ere joaterekin. Orduan horri esker ere mantentzen zen garai hartan arras igatua zen euskararen erabilpena, ez? Nire adinekoak urruzietakoak denak euskara ditzuten, dena. Nire lehen guzok eta denak. Pues hori, gure ama aritzukoa zen, eta aritzun euskara. Na, hemen baino gehiago horrenean ditzen zuten, gure denbora. Bai. Bai, horrenek itxan dute pixka, bai. Baina gaztiak ere jaren gehiena erdara zaitzen dire. Horrenek bai izin dira euskara itzen direnak bakar batzu, baina galdu da. Zor gain guen familiko bezala genuen, eta han, han ez zan jorketzen euskara zaitzen, eta ni bakarrak emir euskara. Hori pasten da, pues, hemengo euskara galdu dira gaun, zergatik ez gaune usetuek. Euskasun deta dakite euskara zarra. Ege, jo, noete hainbeste ferribea jo, estazio horrien, kanpoko jende asko etorrean, pues, haike erdalunek etorri eta ze fastidio el basko de Alsasua. Zarrak hitz egitetu egoan jora, bila. Batzure zemeit urtez izan ze, pues, persegituik. Euskara, eta gorrengatik utzi gindue, elekatzea. Erraten zuten, hemen beti ba, izenak dire karabineroak. Eta horiek denak, ondarreko dira pos denak, erdaldunek, eta haiekin batean utzi, denak. Guk etxean elekatzen gindu euskera. Eta gero fan eskolara eta maistroak etzuen nahi hori. Eta gerozti, pues gor kortatu ze. Dena erdera, eskolan eta ja erderaz. Bai, eta launekin eta dena erderaz. Gure atxetamak elkarrenkin itzen zuten euskera eskolaza. Eta gurekin imiaztutelaik erdaraz. Gurekin erdaraz. Bai. Hemen berian, itxotan berian. Aitetamak euskaldunak. Beren ertian, eta nugu badakizu nola daukagu, nola ikasi ginuen. Nola. Aitetama beren ertian, nahi zutelaik nugu jartia. Orduan iten zuten euskera. Ta guk ondarreko jarri. Ta gurekin iten zutelaik jolaza. Erdaraz, bai. Gino ezakit, ikasi ginoen. Gero gino zen lengusoak. Lengusoak eta bagino zen euskaldunek, etxalokukoak eta... Guke euskaraz, leheno morroi bete izan ginoen azkaratekoa. Azkarate, araiz, bai araiz. Eta harrekin ere bizkat nik ikasi nien. Horai, pues hasi direia mutiko batzu, zergatik eskolan ere erakusten diote. Horain pixka bat gesago, zergatik gaztiak ikasi dute euskeraz. Bai, niri guztatzen zaide haun nintz euskera. Bai, Ez dakit zer mainien euskera eta ongi jakintzia. Ta hoin bai, ez dakit ongi hitzekia esan baino. Albalen badut, euskaldunen bat harpatzen badut, kikilikankela baina horrea. Maite, arron maite diet euskera, arron maite. Bai. Behiekin te banago beti euskera diten diet. Gainera nik pues, orduen iriek egiten zen alorrean. Eta nire launek pesaten zuen, mira, ezin da llamar los bueyes entra manera. Osea, irie ditze, ahi da honea, ahiek ez zuen, ezin, pues, benak ego, mira, ezin da blan distinto que nosotros los bueyes. Nahiago, te behiek ere. Euskera, bai, gainer. Sartzen diren itzen, ala, legure segiten. Jaten dira, bai, segiten. Eta ez zaide guztetzen, ez dira. Ez du plantik iten.